sakramentuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izan ditu. Erruki jauna. Kristo erruki jauna. Erruki da tribulak jainko guztiz hausua eta sakatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitza. Egin bezagun otoiz. Jauna, laguntza egokiak prestatu dituzu gure aurreniarentzat. Egizu pozik dezagudan eta besteen artean ere zabaldu, zuk ematen diguzun salbamena. Zure Seme Jesus Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jakinduriaren liburutik. Honela zioten gaiztoak, okerrak eginez, sareak jarri dezazkiogun zintzoari. Astergarri baitzaigu gure biziaren apankadago. Alpegira botatzen dizkigu lege austeak, eta ohitura aurka utxegitea. Jagoikoa ezagutzen duela dio, eta jaunaren sinetzat hartzen du bere burua. Gure asmoak gaitzetxiten bere ikustea ere igingarri zaigu. Besteena ez dozelakoa da haren bizia, eta ondo bestelakoa haren bidea. Gezurtik utxak harentzat, eta gure bideetatik baztertu egiten da. Loitatik bezala. Zoriotzu aitortzen du zintzuen heriotza eta arrokeriaz jangoikoa berea eta nola dio. Ikus dezagun egiazkoak diren haren hitzak, azter dezagun haren biziaren azkena. Zintzoa bada eta jangoikoaren seme zaituko du eta atera etxaien eskutatik. Sart ezagun irainetan eta oinazetan, arren ona ezagutzeko eta oinarria neurtzeko. Eman ezagun eriotza gotxagarria, zaintzakia baituela esan baitu. Horrelakoak iraien gogoetak, baina okerrabiltza. Berak gaiztakeriak itxutu ditu. Ez dakiztik Jagoikoaren asmoa eskuak ez dute itxaroten zuzentasunaren ordaina. Ez zaintzara hartzen bizitzakariaren txarria. Jaunak esana. Zuk eman jauna, Etxioten dute agintakiek hau dela Mesias, guk badakigu hau nongoa den. Mesias datorrenean orduan ordea, inork ez du jakingo nongoa den.
Orduan Jesusek jauretxean erakusten ari zela oihuka esan zien. Beraz, ni ezagutzen nauzue eta nongoa naizen ere badakizuen. Ni ez naiz ordea nire ez etorri, egizale denak bialitan nator, eta zuek ez duzue ezagutzen hura. Nik bai ezagutzen dut, haren gandin bai naiz eta haren binalia. Orduan, edunaian hasi zitzaizkion, baina ezin izan zion inor eskurik eratzi, ez baizen iritsi oraindik haren ordua. Jaunak esana. Ohartzen gera, Jesus eta bere apostoluak batetik bestera ibiltzen zirela. Herri askotara iritsi ahal izateko, garai hartan, pertsona batekin, tratu edukitzeko modu bakarra hura zelako. Haren nagoaren, gure garaietan ere, hoxe da, hoberena, beste baliabideak, baino ez dago presentzioak egotea bezalakorik. Eta Jesus, hala, aritzen zen. Batera goten zen, bestera goten zen, eta ohartzen gara gaur egungo Israel edo Palestina badaudela 3 zonalde bezala. Iparraldean Galilea, eta Jesus han bizitu zen. Nazaret izango litzateke Galileako kapitala izan. Gero erdi Samaria, eta Samariarrak, beti agertzen da evangeliotan, judutarrekin oso tratu txarra oso gaizki moldatzen ziren. Eta hegoaldean Judea, eta Judeako kapitala dudik gabe Jerusalén. Estas serían las 3 regiones, digamos, en las que sobre todo se mueve, sería la actual Israel, más o menos, y Palestina. Entonces, en esas zonas donde se mueve Jesús, él, aunque nació en Belén, que está en Judea, está muy cerca de Jerusalén, sin embargo, solamente fue nacer, luego vivió en Galilea, en Nazaret. Y hemos escuchado en este evangelio que fue a Galilea porque los judíos, digamos que en Jerusalén, lo querían matar. Pero también vemos como en Galilea algunos también estaban en contra de él. Y dicen, sabemos de dónde viene, sabemos quién es su familia. Entonces, no puede ser el Mesías, porque el Mesías, cuando venga, no sabemos dónde ha aparecido. Un poco, digamos que era como buscar una excusa porque no iban a lo profundo, es decir, lo que enseña es verdad, lo que hace es verdad, hace milagros, habla en nombre de Dios, pero ellos buscaban alguna excusa. Hace milagros, pero los hace en sábado. Hace milagros, pero los hace con la fuerza del demonio, no con la fuerza de Dios. Sabemos de dónde es, por lo tanto, buscaban cualquier cosa para negar que fuese el Mesías. Jesús, sin embargo, les habla muy directamente y les está diciendo como rechazándole a él, está rechazando por un lado el Antiguo Testamento y está rechazando también a Dios. Eso es lo que les quiere hacer entender Jesús. Pero ellos lo tomaban muy mal. Digamos que esta forma tan directa de hablar de Jesús, tratando de abrir aquellas mentes que estaban tremendamente cerradas, les dolía y entonces reaccionaban mal. Seguramente no todos, es decir, nunca podemos generalizar todo el mundo, no, siempre hay de todo, hay distintas formas de reaccionar y si de vez en cuando en los evangelios aparece algún fariseo que era favorable a Jesús, digamos, no podemos nunca un colectivo completamente ponerlo en una forma de pensar, porque nunca será así, pero sí que hay formas predominantes, en este caso era muy predominante entre los fariseos, los que estaban sobre todo contra Jesús. Incluso era tanto, vamos a decir, su desesperación al no poder contestarle a los argumentos, al no poder de alguna manera desacreditar ante el pueblo lo que hacía, que la única solución que veían era matarle, de la rabia que les hacía sentir esa impotencia, digamos, de no poder atacarle o no poder desacreditarle delante del pueblo. Sin embargo, vemos cómo Jesús, en todas estas ocasiones,
muestra una gran autoridad. Digamos, con esto termino. Hay una idea que aparece: no me quitáis vosotros la vida, sino que soy yo el que la entrego. Dice de esta manera Jesús, para que entendamos que el Hijo de Dios vino a morir por nosotros para salvarnos mostrándonos su amor. No fue una casualidad que sucedió, sino algo que Él quiso realmente hacer. Eta egin izan horrek gure eskaini. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, bereziki, beren etxeetatik burruti den guztien alde, Kristoarekin harrera ona hartu dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure irakoen alde, eskatuko dugu, gaurko meza santuan bereziki gotu, hartuko ditugu Miguel Arraztio, Oana Zubillaga, Nikola Xabies, jaunak bere baitan hartu, eta gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizu eskaria Jesu Kristo gure jaunari. Bitartez. Amen. Sakramentu honek zu zaitu bere iturri, garbi gaitzala bere indarrez eta zuganaino eraman Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora kirozak, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokila bai eta zuzen nonai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jakoiko ahal guztiru beti horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi doi duzu, penitentzia eginez eta janetan eta neurri hartuz. Horrela gure pikatari arrokeri zirik eta goze bilinei jateko emanez, zure bihotz zabalan natzeko izan gaitezen. Horregatik, aingeru guztiekin batean, bihotz gotez gorespen hau kantatzen dizugu. Santu, Santu, Santu da, nire guztien jaiko jauna, zerurra bere gauza, zurekin dira,
santu egizkizu bada, hobitako hauek zure espiritu etxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzerazteko alar hori hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok urtatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalduan berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok urtatik, hau bere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizure hau nire hori gari. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskartak emanez. Aldalean zure sartuntzari onartu dituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batetik gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu Maitasun Osorra Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropena joan dian gure setileak eta hildako guztiak. Bereziki, Miguel, Ana, Nikolas, aritzazu zure horregiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitzen utxegezagun kangoikoaren ama Maria Doatxuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzti, nori Espiritu Santuarekin batean, osko eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Sanpatzaileak aginduta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruna zerana, saludun zeri zure izena, eto berri zure reinuan, egin zure naia zerua bezala lurrean ere. Zure errukiak eskerkakatik garbi bizirik ezen eta estuarietan sendo betiko zorioen itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zari gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esamada apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa bezala eman duzu elizaren pakea, eman batasuna. Errege bizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Zure pakea. Jangoiko, zure zen dezu mundu
behar dugun ezkero, egizu utzi dezagula zahartzen gaituen pekatua eta zure graztiak berritu gaitzala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna, zuekin, eta zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semiak eta Espiritu Santuak, zuazte jaunaren batean.